Gaia konplexua da, asko dakago egiteko, baina era berean gauzak egiten ari dira. Txikitik, tokitik, gauzak egiten ari dira. Eta orain hori tokatzen zaigun, ez da, komunitatetik, familietatik, komunikabideetatik, zer egiten ari dan eta zer egin daiteken horren inguruan hitz egitea. Gaia konplexua, baina tokitik, txikitik, asko posible da egin. Eszenatokira, oholtzara nahi duzuenean, igo. Mai ingurontan, eukiko dugu Nora Salbots moderatzaile gidari, Nora Salbots Nafarra, Anbaiurko eskolako zuzendaria eta Eusko Ikaskuntzako hezkuntza taldeko kidea, eta berakin solasten egongo dira Eider Amundarain, Zaldibiako Lardizabal Herri Eskolatik dator Eider, tokitik zer egiten ari diren azalduko digu, eta esperantza puntu bat ere emango digu. Tasio Arrizabalaga dugu ere, aspaldiko laguna Tasio ere, Eluiarretik, eta abian dauden zenbait prozesutan zeulako gako, eta nun jarri behar dugun arreta hortaz hitz egingo dugu, eta Irati Urdaietak komunikabidea gaur ere agertu dira, eta txostenen agertu dira. Bueno, zer posible duen. Baina noraren eskutan gelditzen da solasa, eta aurrera nora. Esker mila honitz, Bea. Lehenbiziko gauza, beti niri tokatzen zait, ajustatu behar izatea bakizu denboratan, denen gibelapena jasotzea. Beraz, hemen dugu gauza bat, beraiek ezakiten oraindik. Modatuko pixket, ingo dizu lehenbiziko galdera, eta gero bigarren eta hirugarren igual bateratuko ditugu, edo ikusiko gu nola goazen denboraz, bai? Ni kronometroa martxan jarriko dut, hori ere, bai? Eta horixe, komentatu du Juan Joseek, errandu, klabea zela tokiko administrazioaren parte hartze edo klabe izaten ari dela, edo ez? Kontu guzti honetan, eta Eduardo gaipatu du eszeptikoa zela komunikabideen paperarekin, hain zuzen ere, oie gutxi gora bera dira, orain jorratuko ditugun gauzak, ze bagoaz pixka bat lurrartzera, ez? Honek denak nola lurrartzen duen, praktika on batzuk edo bilatu ditugu eta hortara. Deus baino lehen, eta denbora gongi kontrolatu behar direnez, gaurkoan gauza irakurriko dut, eta hemen daukat dena denbora kongi markatuta, ea lortzen dugun. Gaur honek harri gaituen txostena segregazioaren ulermen partekaturako txosten hori ez dela. Talde komunikaziorako beraz, elkarrizketa horizontal, erlazional, alianitzeko ideien hibridatzailea izanen den elkarrizketa horretarako gonbite bat izan nahi duela, intersubjektibetasun horien bilatzearen gonbite bat izan nahi duela uste dugu. Aldi berean, elkarrizketan ereindako, aziaren lehen kimua baizik ez da izaten algaur Eusko Ikaskuntzak ekarri duen onera, honek denak gero behar ditu biztan dena erabaki ausartak, ez? Bai instituzioetan, bai karriketan ere bai. Inklusioa gailenduko den edo eredu baterako bide jorratze horretan, hasiera bat baizik ez dela, ez? Aipatu nahi nuen, beraz, konpromisoa eta indarraren bateratzea beharrezkoa dela argi dago, itun, zabal, Katalunian aipatzen zuen, ez? Oro hartzaile horretan, bere gora beraken, ez? Baina, nolabait gonbite bat ere politika sistemiko zabal batei, ez? Saretzeari, bere izkeria borrokatzeko jendarte eta komunitateari dei bat izan nahi du, gaur ekarri dugun hau, lankidetzan egin beharrekoa biztan dena. Eta gero bada, bertze, bigarren idei bat txostenean eta igual xumeago dena edo igual lausoago edo jasotzen dena txosten oso antzear, nik azpimarratu nahi izan dut gaur, ze gure praxi eraldatzailearekin zer ikusia dauka, ez? Bertzeak bertze onat larunbat goiz batez ekarri gaituen praxi horrekin, ez? Eta da kokatu hitzaren bueltan, kokatu hitza ere agertzen da txostenean, ez? Kokatua behar duela izan gure begira da hori, ez? Beraz, txostenean jaso ditut, ez, kokatuarekin zer ikusia duten hainbat idei, ez, hitz egiten da, auzo eta herri ez hitz egiten da, deszentralizazioaz, jendarte inguruneaz, komunitateaz, topaguneak sortzearen beharraz, tokian tokiko erabaki ez, hitz egiten da, esperientzia positibo ez, aur gazteekin ari aisialdiaz, kirolaz, jaiez, harreraz eta barez. Beraz, kokatuak diren erantzuna dira hoe guztiak edo hala beharko dute lur hartzen dutenean. Kokatuak espazioak eta denboran eskala txikiari begiratu, biztan dena eskala makro hori begibistatik galdu gabe, hartara egokitzeko edo ura eraldatzeko. Bai, gonbidapena hor gelditzen da. Gaur hartaz galdera bilakatuta ekarri nahi izan dugu kokatuaren hitzaren bueltako hori, zer ekarpen egin daiteke familietatik, komunitatetik, komunikabidetatik, bai, guzti honetan. Eta kituko dunik, erranez, bueno, Loris Malaguzzi ekarriko dut pedagogo italiarrak zioen, eta gaur hemen gaudenei eragiten digun idei bada ez, kultura batetik gatozela, edo kultura batzuetatik, biztan dena gaur justo horrek mugiarazi gaituelako zeztala, eta historian barne hartuta gaudela, aski idei simplea dena ez, historiaren baitakoa garela, historiaren altzoan gaudela gutariko bakoitza ez, doktrinetan, gertakari politiko, ekonomiko, zientifiko, humanoetan gauden gisa berean ez. Ondorioz berak erraten zuen, diskurso pedagogikoa, historiko, sozial eta politikoarekin elkarrizketan egon behar zuela etengabe, eta hori da iguala unitzetan atzentzen zaiguna, eta ariketa honek, gaurkoak badun ikustut horretatik haunitzez, hizkuntza eta kodek gramatika partekatu bat bilatu beharko dugu ez, plano guzi horietan aritzen garen onartean, esparru desberdinetatik beraz ekarpena egiteko erronka handi honei ez. Eta bueno, jazta, nik gauza gehi ez ditut erranen, eta orain bai, gonbidatuak. Bueno, Irati Urdaieta dago hor erdian, bai eske horrelan euskan barkatu, Berriako kazetaria da, hain zuzen ere gure txostenak zekarren berritasunetako bat horren bueltan zegoelako, ez? Ekarpen hori hain zuzen ere komunikabideen inplikazioarena, eta nolabait ere ez, marko hori marrazten dutenen, bueno, marrazte horretan erantzule diren heinean, ez? Gero dago Eider hemen irion Amundarain, Zaldibiko Lardizabal Herri Eskolako zuzendaria dena, eta han ez dut jasik ikusten Tasio Arrizabalaga dago eludiarreko kidea, eta bueno, beraiek ere esperientzia hola komunitario interesgarri bat daukat, eta hiruekin solastuko gara, eta zuzenean hasiko naiz Iratiri botako dio lehenbiziko galdera, igual jite pertsonalagoa du bertze kasuetan baino, ze hola beresi bueno, xamarra da ariketa kazetari batekin egitearena, berez bertzeak bertze, ez Berriako kazetaria dela errandut, hezkuntzako gaia jorratzen dituelakoz Iratik, eta hori gure hizkuntza lehenu aipatu da ez, gutxiagotu horretan euskaraz gutxi ikusten ohi dugun gauza da ez, espezializazio gisako bat hezkuntzaren bueltako gaietan ez, kazetaritzatik ez, bertze arlo haunitzetan espezializazioak ikustitugun gizan, ba hezkuntzaren inguruan ez da inerrexa ez, aurkitzen. Ordan, bueno, gai hori jorratzen duzun egian, ez? Hezkuntzaren gaia kazetaritzatik, horregatik erraten nuen jite pertsonalagoa duela, nola llegatzen da kazetaritzatik hezkuntzaren gaia jorratzera, kasualidadea den, zuk aukeratzen duzun, berak aukeratzen zaituen, ba, pixket esperientzia ez, bueno, horri buruzkoa ez, kazetaritza bat begiratzen diona hezkuntzari. Entzuten da ez da? Bueno, ni 2019ko urrian hasi nintzen Berrian lanean, eta handik 6 hilabetera gutxi gora bera iritsi zen pandemia. Hasieran gai orokorrak lantzen hasi nintzen, pixka bat gizartea eta politika batzen dituen Euskal Herria sailean, eta 2020ko martxoan edo apirilean izan zen, bueno, bideodei baten bidez jakinarazi zidaten nire aurretik hezkuntza gaiak lantzen zituen kazetariak beste gai batzuk hartuko zituela, eta egia esan, kasualidadez tokatu zitzaidan, nik ez neukan beste espezializazio hori momentu hartan, eta hezkuntza hartzea tokatu zitzaidan. Ezer asko jakinda soilik, bueno, urte eta eskaz lehenago amaitu nuen unibertsitatea, ordan hezkuntzatik neukan esperientzia bakarra zen ikasle bezala bizi izan nuena. Inor gutxi ezagutzen nuen, elkarteak ere apenas, ez nuen ezagutza ondirik, baina alabeharrez ikastea tokatu zitzaidan, ze justu 2020tik, bueno, pandemia garai hartan hezkuntzako gaia ere oso mugituta egon zen, neurriak zirela, eskolak itxi, horrek online irakaskuntzan ekarri zuen guztia, eta orduan, bai, ordutik, eta gero, pandemiaren apixka lasaitu zenean, etorri da hezkuntza legearena, ez da, orduan, tokatu zait, ala beharrez bi urte hauetan pila bat ikasi behar izatea, eta esan dut lehen, kasualitatez etorri zitzaidan gai bat izan zela, baina aldi berean asko gustatzen zitzaidan gai bat zen, ze kazetaritza ikasin banuen ere zalantzan ibili nintzen kazetaritza edo magisteritza egin, eta orduan ezagit, kasualitatez etorri zen, baina gustoko nuen gai bat zen, eta egia da zenbat eta gehiago landuala, orduan eta gehiago gustatu zaidan gai badela, ze hasieran egia da gutxi idazteko asko irakurri behar izaten nuela, ulertzeko pixka bat bakoitzan ondiz etorren ze pentsakera eta zerri buruzari ginen izketan, eta egia da zenbat eta gehiago jarduna ala, orduan eta gehiago ikasi dudela, eta asko gustatzen zaidan gai bat dela, eta hori. Eta horrelako jardueretan parte hartuz, ikasten segitzeko pila daukadala iruditzen zait, eta hori. Hauek garaiak ez, hezkuntzako kazetari izateko. Tokatu zaizkizunak, hola gero galdetuko nizkizu oreka horiek, eta nola egiten dituzun, baina igual gero kafe batean, ze ez horekari bikaina bilakatu behar izan entzara sasoi hauetan. Eider Amundarain goikotxea, Lardizabal Herri Eskolako erranduz Zaldibiko eskolako zuzendaria. Bada, hor bideo zoragarri bat, Zaldibian pertsonek hizkuntza gerraietan daramazkizuela erraten duena. Eta gero bideo horretan agertzen da Kadila, eta erraten du norberaren hizkuntza, beraz berezkoa duguna, norberak errespetatzen duen pertsonak jakinen duela gainerakoen hizkuntzak ere berdin errespetatzen. Eta, norberaren hizkuntzarekiko nolabaiteko alduntze bat ikusten da esperientzia, relatua egiten duen bideo horretan, bertzenganako olako empatiarik eta sendo bat. Orduan, aurkezpen gisara galderatxo bat egin nahiko nizuke Zaldibiari buruz. Eta da, Zaldibian non dago euskara? Eta non daude gainerako bertze hizkuntza guzti horiek? Egunon, Zaldibian euskara esango nuke daola leku guztitan. Oso horri euskalduna da, eta abarkatzen ditu eremu guztik. Euskararen arnazgunea da Zaldibia. Piskak okatzeko dau Gipuzkoan, Goierrin, da 1.600 biztanleko herri txiki bat, Ordizia ondon, eta oso euskalduna izan dana. Euskara dago etxe guztitan, plazan, eskolan, gelabarrun, gelazkanpo, une oro. Euskararen arnazgunea da, eta guretzako oso kontzeptu importantea, eta izaera importantea da. Asko konpromititze euskararen arnazgunea izate horrekin, pentsatze deulako euskarak behar ditula, arnaza hartzen duen ere hoik, eta konpromiso ondioa sentitzen deu, hoi ala izan dedin, eta ala mantendu dedin. Eta orduan gure eskola ere kontestu hortan kokatzen da, eta horrekin koherentea dan hizkuntza erabaki batzuk hartzen diteu. Dena euskeraz, bilera guztik euskeraz. Horrez gain, migrazio egoera batzuk egon die, eta momentu hontan Zaldibin biztanlegoen 14% jaio da atzerrian. Eta hoi eskolara trasladatze baldin badeu, baldaketa bat eman da baita ere, Zaldibin jaiotako umegia ia gehienak, baino famili atzerritarrak, eta adibide bezala datorren urten eskolan hasiko dien 20 umetatik, erdiek ez dakarte euskara etxetik. Eta orduan, egoera desberdindu zaigu, pixka bat. Eskolan inmersioa ematen da, eta eskolan, gelabarrun, gelakanpon, plazan, eta berehala ume gehienak euskalduntzen die laester. Horbeste errealidade batekin aurkitu ginen baita ere, noski ama hizkuntza euskera eta beste batzuk, arabiera, errumaniera, gaztelera gutxi, euskera eta beste gehienak dira arabiera, errumaniera, urduera, italiera igual, ezain beste gaztelera gure kasuan, gure errealidadea hoi da. Ez baldin bada ama hizkuntza euskera, gehienetan dira beste hizkuntza hoik. Eta aurkitu ginen errealidade horrekin, umek euskalduntzen ziala nahiko modu naturalen eta euskalduntzen dira, baina familiek ez dakite euskara, eta gure eskolan oso importantea da, eta gure herrian esango nuke, familien parte hartze erreala, parte hartze aktiboa, etortzea, gure batzordeta, gure bileretara, ez izatea gure informazioaren jasole eta entzule bakarrik. Irabakitan parte hartzea, eta orduan sortu zitzaigun hor korapilo bat, nola mantendu euskara hutsean bizitzea eskolan, den euskaraz egiten, eta nola uztartu familia guzti horien parte hartzea egunerokotasunean. Eta hor pixkat deskolokatuta, gelditu ginen, zerbaiten bila bezala, ze hor konflikto edo haserre edo egoera deseroso batzuk gertatzen ari ziren, eta arriskoa zeon baitare, fokoa jartzea desberdinean edo igual desberdina edo etorri berria arazo bezala konsideratzea eta ezain beste aberastasuna, ze oso pozik geunden eskolan arabiera, errumanera entzuten genitun, hitzak ikasten genitun, baina, bueno, gero familien arteko harremanen eta eskolako parte hartzen, korapilo bat sortu zitzaigun. Eta hortxe. Gero segituko bizketorrekin. Eta Tasio Arrizabalaga, Elhuyarreko kidea da, eta bere lanean gaur hona ekarri gaituen gaiaren inguruko prozesu batzuen gidaritzan parte hartu du. Gaur ekarri dugun txostenak dio oinarrizko definizio diagnostiko eta irudikapena erdiesteak komeni dela, jendarte osoaren ardura dela, implikazioa, konponbide integrala lortzea eta bar, beraz aurreritz eta privilegioak deseraiki beharko direla, hezkuntza komunitatea eta are jendarte osoa implikatuz. Eta uste dugu, igual, zuk badakizula horri buruz pixka bat, zuen lanak kokatu dezagunez, zuen lanaren esperientzia zehatzetik abiatuta, zuek hezkuntza komunitateekin ibilizarete, zein da hor zure iritzi sustatu beharreko gako batzuk, ez elkar bizitza hitzaren bueltan edo hausnartu bagenezake honi buruz. Bueno, hasteko eskerrik asko Eusko Ikaskuntzari eta Eusko Jaurlaritzari gaur hemen parte hartzeko aukera emateatik eta pixka bat guk egiten dugun lanaren berri ere zuekin partekatzeko aukera eskaintzeagatik, ez? Bueno, txostenak azkenean biltzen dituen erronkak ez dira makalak, ez? Eta horiei erantzuteko ez dago errezeta bakarra, ez? Guk esan bezala Elhuyarretik tokiko hezkuntza komunitateak sortzeko, dinamizatzeko lana egiten dugu, bai? Tokian tokiko errealitate hortatik, esfera hortatik, uste degulak hori dala markorrek eskaintzen dula pixka bat eraldaketa sozialerako aukera onena, ez? Eta eraldaketa tokitik, tokiko komunitatea implikatuaz egin daitekela, ez? Eta, bueno, hortan gabiltza, gero azalduko izuet zehatzago igualde zer da nahi egiten duguna. Zein da tokiko komunitate horiek sortzeko edo horiei indarramateko gakoa, gako bakarra ez dut uste dagoenik, ez dago. Eta guri esperientziak erakutsi dugu, hainbat izan daitezkela faktoreak. Gu ere bidea egiten ari geha, guk ere pixkanaka prozesuarekin eta prozesuaz ikasten ari geha, eta horrek bagaramatza pixkanaka geroz eta sakonago ezagutzera gaia. Esperientzia hortatik saiatuko naiz hitz egiten, bai. Alde batetik, begirada eta ikuspegi estrategiko bat izatea garrantzitsua da, bai. Horrelako prozesu batean, horrelako tokiko hezkuntza komunitate baten indartze lanean, ez. Begirada estrategikoa esaten detenean da pixka bat, ez. Bueno, ulertzea, azkenean, badagola marko bat, ez, eta logikaldaketa bat edo beharrezkoa badala hezkuntza gaiaz tokitik gabiltzanean, ez. Azkenean, hezkuntza politikak edo, hezkuntza komunitateko kideekin eta agenteekin lantzeak, ez, badaukala onura bat, ez, eta hori da pixka bat estrategia edo ikuspegi estrategiko hori, ez. Hori bada gako bat. Ardura hartze kolektibo bat, ariketa bat egitea ere bai. Azkenean pixka bat garrantzitsua da guretzat, prozesuan parte dian guztioiek, bai, hartzen dian erabakiek eragiten duten komunitate hori osoki, ez, pixka bat protagonista bihurtzea, ez. Protagonista bihurtzea hartzen dian erabakien momentuan, egiten dian hausnarketen testu inguruan, eta bar, ez. Orokorrean badakigu komunitatearen parte hartzea, ez, zaila dela, eta gaurko gaur egun 21. Mende honetan ez, are gehiago, ez, badauzkagu horre zailtasun eta bueno, parte hartzeko kultura aldetik ere ez, badaude, bueno, ezberdintasunak, ez. Horregatik hangu pixka bat sustatzen ditugun prozesu horien helburua edo, ez, izan behar da komunitateko kideen horrelako ahalduntze bat, ez, eta pixka bat autonomia hartze ariketa bat, ez. Gero, beste gako garrantzitsu bat guretzat ere bada prozesuak hasi aurretik, edo zein lanketa egiten hasi aurretik, ez, bueno, dauden baldintzak ezagutzea, bai? Tokian tokiko realitateak zein dian ezagutzea. Guretzat azkenean ez, tokiko, bueno, hezkuntza komunitateari esaten diogunean, ez, edo, bueno, ba, egiteko analisi bat, ez, gertatzen denaren inguruan, segregazio egoeraren arrazoien inguruan, hori konponbidean jartzeko hartu daitezken neurrien inguruan, ez. Azkenean ari gea, bueno, nola baitean, gauzak beste modu batean egiteko autu bat egiten, ez, eta zaila da, momentu batzutan, hezkuntza komunitateko kide hoientzat ere, ez, bueno, bat batean, ez, horrelako espazio batean parte hartzea, ez, kontutan hartu behar da zein izan den denbora guzti honetan, ba, harremanak zein izan dian egon dian tensioak, zein izan dian sortu dian egoerak, ez? Eta horrek nola baitean horrelako prozesu bat baldintzatu dezake, ez? Sakonki. Horregatik pixka bat, abia puntuko egoera hori ondo ezagutzea eta baldintzak sortzeko lan bat egitea, ez? Pixka bat taldearen lanketa emozionalean inbertitzea, ez, ba, guretzat ere garrantzitsua da, eta horrek ba azkenean konfiantza giro bat sortzen du, ez, eta taldearen ongizate giro bat, ba, horrelako hausnarketa nagusiei aurrein alizateko, ez. Horrez gain, tokian tokiko egoeraren irakurketa ahalik eta partekatuena egitea ere garrantzitsua da, bai? Diagnostiko bat izan daiteke, ez, hori da egiten dugu lanetako bat. Hau da, edo zein erabaki hartu alizateko, edo realitateari behatzeko, ez, bueno, garrantzitsua da denok nola baitean marko komun bat edo izatea, eta pixka bat, informazio objektiboan oinarritutako realitate bati erreparatzea, ez, gaurkoan adibidez aurkeztu digute, ez, pixka bat, diagnostikoa, horrelako ariketak guretzat ezinbestekoak dira, etorkizuneko erabakiak hartu ahal izateko, ez, bueno, askotan, igual, usteetan oinarrituta egin ditzazkegulako, ba, posizionamendu asko, edo hartu ditzazkegulako posizio asko, ez, baina beharrezkoa bada, ba, horrelako errealitate aliketa objektiboenari erreparatzea, gero, ba, lanketak egin ahal izateko, ez. Erabakitzeko eskumena duten instituzioen eragileen prestutasuna ere garrantzitsua da. Gauzak beste modu batera egin ahal izateko, tokian tokiko espazio horri garrantzia emateko, eta hortik komunitate horren ahalduntze bat posible izateko, hezkuntzari dagozkion gaietan eragin ahal izateko. Eta sustatzaile lana egingo duen eragile bat ere garrantzitsua da. Bueno, gure kasuan sarritan udalak izan hori dira, askotan gaurko goizean zehar ere ez aipatu da, marko lokalaren garrantzia, ez, gertutasunagatik, ez dakit, herritarrontzat, ez, erreferentziala dan instituzioa izanagatik, ez, bueno, guretzat, nola baita sustatzaile lan egingo dune horrelako agente bat izatea ere, bat determinantea da, logika aldaketa honek, ez, gauzak beste modu batera egiteko modu honek, eskatzen du lako norbaitek, ez, bueno, tiratzea hortan, ez. Hortaz, hori pixka handik mai gainean jarri nahi nituen elementuak, ez, gakoak badira batzuk. Esker mila honitz, nik uste dut gaur Xabierren txostena ikusita denak gelditu garela gogoz berehala, ez, etxera joan eta luparekin begiratzeko, ez, gure toki txiki horretan, ez, zerta zer ematen duen, bai. A ber, iratiren dako, galderare, bale, bale. Dio gaur dakarkigun txostenak komunikabide publikoekin lantriko eta espezifikoa egin beharko genukela. Zuen programazioetan, edo ez, alako gaiek toki garrantzitsua har dezaten komunikabideenean. Bistan datzuk ezin duzu denen izenean hitz egin, baina, bueno, dagokizun tokitik edo ez. Kulturan iztasunaren inguruko berriek, esperientzia positiboen komunikazio eztabaidak begirada, ez? Nola baiteko begiradak, ez? Abia puntua gaur-gaurkoz zein den hautemate aldera, azaltzen aldi guzun Irati, ja baduten tokiri gaur-gaurkoz euskal prentxan gaiok, zein modutan, ez? Batzutan igual dena dira, ez? Suzesoen eta ataletan, desiragarri jotzen den elkarlan horren zantzurik ikusten alduzun, edo gizakorik posibli ikusten duzun. Bai. Beno, azteko nahiko nituzkeola bi gogo eta egin pixkat komunikabide daukagun arduraren inguruan, ezta. Iruditzen zait, bueno, nik Berrian ikusi dutenaz hitz egin dezaket, uste dut eskola segregazioari eta oroar segregazioari aurre egiteko ezinbestekoa dela gizarteko talde batzuk ez estigmatizatzea edo kriminalizatzea. Eta prentsan iruditzen zait batzuetan egiten den gauza bat dela, esan nahi dut. Ezin duguna da egin, lotu esate baterako etorkinak kriminalitatearekin edo delinkuentziarekin, eta hurrengo horrietan jarri eskola segregazioa oso arazo handia dela, neurriak hartu behar direla eta hori guztion ardura dela, ez. Iruditzen zait koherentzia bat mantendu behar dugula, eta Berriatik saiatzen gara, bintzat, eta nik uste lortzen dugula, olako, esate baterako hori, etorkinei edo maila sozioekonomiko baxuagoa duten herritarren kriminalizazio hori edo ekiditen. Eta bigarren ideia da, askotan, bueno, askotan, pasatu izan dela baita ere, ez, lotzea euskararekin daukagun arazoa etorkinekin. Eta uste dut hori ekiditen ere saiatzen gara gu behintzat. Esate baterako Bilbo edo Gasteiz nahi genuken adinako euskaldunak ez badira, hori ez da etorkinak etorri direlako edo migrazio prozesoiengatik, da urtetan hizkuntzaren desprestigio bat egon delako, hartu direlako neurri batzuk edo ez direlako hartu, egin direlako politika batzuk edo ez direlako egin, eta hori ezin diogun migrazioari egotzi euskararekin daukagun arazo edo gabezi hau, ez. Eta hori gu behintzat Berriatik saiatzen gara hala adierazten. Gero, aipatzen didazu baita ere eztabaidena, ezta, eztabaidek eta tokirik baote duten. Eztabaidek tokia dute Berrian, bai etxe barruan eta bai kanpora begira, esan nahi dut. Guk ere, ez gara gizartetik, ez gara uharte bat, Berrian barruan gure eztabaida ditugu, eta gero daude kanpokoak, ez. Berria barruan ere azkenean, mundu guztiak ikusten du eta esango nuke erabateko adostasuna dagoela esaterakoan eskola segregazioa badela arazo bat, aurre egin behar zaion arazo badela, baina gero bakoitzak bere iritzia ditu, nik uste gizartean pasatzen den bezala. Nire helburua izaten da iritzi horiek ahalik eta gutxien antzematea, esan nahi dut. Pasatzen zaiguna da, ikusten dugu azkenean, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoari buruz ari garenean, eta Xabierrek gaurrekarri dizkigun datuek ere ez, argi adierazten dute eskola publikoak jasotzen dituela jatorri etorkinik edo maila sozioekonomiko baxuena daukaten ikasle gehiago jasotzen dituela eskola publikoak, eta uste dut horrek horri erakutsi behar dugula gure reportajetan, elkarrizketetan, horri konponbidea jartzen saiatu behar garela. Aldi berean ze gertatzen zaigu, itunpegu egunkari nazional garen heinetik eta Euskal Herri osoko ikuspegia lantzen dugun heinetik, itunpekoaren zati batek, kasu honetan ikastolek bermatzen dute Euskal Herriaren eremu batean euskaraz ikasi ahal izatea, ez. Orduan, lehen aipatu duzu oreka hori bilatzen saiatzen gara ahalik eta hezkuntza eragile gehienei hitza emanez. Esate baterako lehen Bildarratzek aipatu sinatu zen hezkuntza akordioa, saiatu ginen hezkuntza eragile guztiekin hitz egiten, eta hitz egin genuen elkarrekin Podemosiu, EH Bildu, PSE, EAJ, Komisiones ELA LAB, Esteilas, Kristau Eskola, Ikastolen Elkartea, EIGE, EIZE eta Jokin Bildarratz berarekin, ez. Pixka bat saiatzen gara gure esentzian edo dagoen pluraltasun hori, iritzietan ere islatzen. Eta antzeko agertatzen zaigu iritzi artikuluekin ere, iritzi artikulu pila bat iristen dira, asko hezkuntzari buruz, eta horietatik asko segregazioari buruz. Guk giza eskubideen aurka ez doan bitartean eta irainik ez dagoen bitartean iritzi artikulu guztiak esango nuke publikatzen ditugula, saiatuz hori iritzian iztasun hori islatuta geratu da dila gure berri paperean, ez? Gero, aitortza baita ere agian gertatzen zaiguna gure eguneroko lanean eskola itunpekoetan zabalduago dagoela komunikazio arduraduraren figura hori eta orduan errazago egiten zaigu batzuetan haiengana heltzea eskola publikora heltzea baino. Ni saiatzen naiz beti eskola publikora ere zuzenean jotzen eta egia da pasatu izan zaidala zailtasunen bat edukitza eskola publikora iristeko kasuren batean. Egia da, hala ere, azpimarratu beharra daukat, izan zela aurreko hezkuntza saila zegoen garaian, ze hezkuntza saila honi ikusten dionik beste gertutasun bat, elkarrizketarako beste prestutasun bat, eta jo, lana asko errezen digu guri ere horrek, eta hezkuntza sailaren aipatu duan bezala, esan nahi nuke, asko gustatuko litzai dakela ez, gu ibiltzen gara beti gai bila, eta kasu honetan segregazioaren arloan, zuena bezalako proiektuak eta adibidez eman genituen, Mondragon Unibertsitateak antolatu zituen jardunaldi batzuen bidez, baina askotan zaila egiten zaigu horrelako proiektuak aurkitzea baita ere, ez dakit, justu zerregatik izan daiteke, baina gure lan baldintzak ere ez dira nahiko genituzken adinako honak, orduan nahi hezkuntzari buruz idaztea tokatzen zait, baina bueno, egun batean ez badago hezkuntzako gairik ezin dut, egun hau hartuko dut bilatzeko, segregazioaren inguruko ze proiektu dauden ikastetxetan ez, gure lan baldintzek agintzen dute, egun horretan beste zerbaiti buruz idatzi beharko dudala. Orduan, eta gero igual gehiago sakonduko, baina gustatuko litzaidake gu gaien bila ibiltzen garen bezala etortzea zuek ere, proposamenak egitea, elkarrizketak eskaintzea, erreportaje posibleak, proiekturen bat edukiezkero guri azaltzea eta hoxe. Esker mila honitz, apuntatu dugu, esperientziak behar dituzue eta komunikazio arduradun bat publikako eskoletan. Eider, zuri galdetuko izut, Zaldibiaz. Bueno, eta Tasio, zuri ere galdera bera eginen dizut, orduan igual, bai. Bueno, udalerri komunitate mailan paradigma aldaketa baten beharrazari da txostena, udalek beraien arduraren jabe izan daitezela galde ginez, behinta berriz, eskolak hartzen duen zentralitatea aipatuz, familien eskuartzearen garrantzia, lehen aipatu duzuen guzi hori ez. Nahiko genuke orain, bai, kokatu dieza guzuela, gutxi gora bera, zuen esperientzia zer egin duzuen ez, pixka bat mapan, esperientzian, lanildoan, egitasmoan, udala herriaren implikazioan kokatu gaitza zuen pixka bat, Zaldibiko eta ez dakit justo zein herrikoa nahi duzun, baina zuen esperientzian. Bai, bale, hemen, a ber, bakoitzak 10 minuto, gero azkeneko galdera izango daula titular bat eta listo, bale. Bale, bueno, Irati gero, nahi badezu, nik lagunduko izut eskola publikoetara iristen, oso erresa da, telefono guztik publikoak dira, eta nik uste egia da, batzutan, komunikazioa ez deula inbeste lantzen, beste batzuk adina, komunikazioa edo marketinga dana dalakoa, baina seguro oso prest jende asko. Eta orduan, pixkat jarraituko kontatzen nola da, zer egin duen guk, ez da, pixkat lehen gelditu naiz hor gu nola korapilo baten aurkitu ginen, justu parte bat, familien parte baten parte hartzea eskolan oso apalazalako eta guko indartu nahi genulako, justu hor, bazterkeria egoera bat gertatzen nahi zitzaigulako familietan. Eta orduan, erronka bezala hartu genuen eta gogotsu gai horri aurre egitea. Eta jakinda, lan asko izango zala, horre segura asko ekarriko zigula dedikazioa handi bat, egoera zaila sortuko ziala, eta ez gea gazteak eta ez gaude erreta, eta ekin genion gogotxu erronka horri. Jakin da, suposatuko zula igual seguru asko, bazter asko ikutzea. Orduan bilera bat antolatu genuen Amelia Barkinekin, bagenekilako euskera eta kulturartekotasuna gaiak lantzen zitula, eta topaketa bat antolategunun ja hasieratik lantalde zabal baten, eta ikusi genuen gogotsu zeudela herriko erakunde asko. Udaletxea deitu genuen, berehala alkateak, baiezko mantzun alkatea, zinegotzik, udaleko teknikarik, UEM-atik bi pertsona etorri ziren, irakasle talde bat, gurasoak, eta herrian daun kulturartekotasunan inguruko talde bat. Hor lehenengo topagune bat ingenun, eta Amelia Barkinen sai horren ondoren ohartu ginen, bai, honen ingurun zerbait egin beharra zeola, dena geneukala beharroi, UEM-ak oso importantea izan da, UEM-a udal Euskaldun eman komunitatea bide hontan, asko lagundu digulako eta oso baliagarria izan dalako, eta beraiek ere gogotsu zeuden olako zerbaiti ekiteko. Eta orduan, adostu genuen, bai proiektu bati, finantziazio bat behartza, nola edo ala, hasi ginen, oso xumetik abiatu ginen, oain prentxan eta ateatzegea, baina hasiera hartan, ez pesta bat, ez, eta behartzan, eta nola edo ala, erakunde desberdinen aportaziokin abiatu ginen. Helburu batzu markatu ziren eta zan, euskeraz bizitzen jarraitzea, Zaldibiko eskolan, eta euskeraren erabilera areagotzea, eta aldi beren familia guztikiko komunikazioa bermatzea eta beraien parte hartzea, parte hartze erreal aktiboa. Orduan, bi helburu horiekin abiatu ginen. Eta, horre ikusi zan, izgako bat izan zan, elkarrizketak behar genitula, berdinen arteko elkarrizketak, gaia planteatu, eta, ze bizipen dauzka honen ingurun. Euskera zitzekiten familien testigantzan, ikuste denen ahotsa jasotzea oso importantea da eta klabea dela, aurrez aurreko topaketak eta forokitea, elkarri entzutea ahots guztik, Ibrahim bezalako asko daudelako gure eskoletan, esperientzi oso intensoa kontaditzaketenak, eta guk ere bai. Kontatu deu, batzutan zaila da, etorkinentzat ulertzea zergatik Zaldibin, denak euskeraz hitzegin nahi deu gazteleraz baldin badakigu. Hain errez konpondu daitekenak deno gazteleraz hitzein da, zergatik kasketa hoi euskeraz hitzegiteko. Ordizin edo behasainen asko zerrexagoa da. Euskeraz, zergatik bilera guztik euskeraz Zaldibin. Zergatik herrira iritsita zeitun, kaldetu beharren batzutan nondik edo zein da zure ibilbidea, badakizu euskeraz, noiz ikasiko duzu euskeraz, pixkat txokatu zaileoi batzuiz, zetozen Espainiara eta ez zuten pentsatzen aurkituko zienik beste hizkuntza batekin, eta are gutxigo euskeraz bakarrik hitzegin naizun komunitate batekin. Kontatu zaie baitare, zein den euskeraren historia, zergatik gatozen, zergatik gutako batzun guraso zigortuak izan ziren, euskeraz hitz egiteagatik, euskerak hemen historikoki izan duen trajektoria guztioi, eta hori izan da oso esperientzi aberasgarria. Aurrez aurre, bilduta, nik aldarrik atzen dut topaketa presentzialoik, nondenok elkarri entzuten gean, eta posturak, gerturatzen dien eta denak pixkat biguntzen gean eta konfesio txiki batzuk iteko prez jartzen gean denok, gero denok irabazteko. Nik uste hori izan dela oso importantea eta hori etengabekoa izan barko dula. Gero akordioetara iristea eta denok zerbait ematea, denok irabazteko. Giltzarria izan da baita ere gure lehentasunen artean markatzea, bai udalak, UEM-ak, eskola, gurasok, etxekonekok, bere agendan honi lehentasuna ematea. Eta gero gure kasuan jomuga familiak izan dira, honek eragina izan du ikasleengan ere bai, eta beste neurri batzuk, baina proiektu honi euskera eta kultura artekotasuna ditu diogun proiektu honen jomuga familiak izan dira. Eta orduan, ez genekin ez da nondik hasi nola egin, helburuak markatu genitun eta berroain praktikan hori nola gauzatzen den. Eta orduan, Gauza praktiko txiki batzuk proposatu die eskolan eta horiek aurrea ematea indeun formatu desberdinak, egoera komunikatibo desberdinak nola planteatu, pentsatu deu eta adostu deu. Prebi horrekin, elkarrekin egon, itzein, zegia da, gauza batzuk erabakitzeko aurretik egon behar izan dula topaketa eta solasaldi asko. Torun, formatu desberdinak pentsatu genuen, nola ingoitu eskolako batzar orokorrak edo bilera orokorrak, edo norbait hitzaldi batera etortzen baldin bada, ze hitzaldiak antoratzen ziren denak euskera hutsez, baina karo, noiz etorriko da, euskeraz dakitenak bakarrik eta orduan ja, familien herena edo erdia kanpo uzten egea. Nola ingoiteu ikasturte hasierako gelako bilerak, nola ingo dia guraso elkarteko bilerak, nola gurasoen WhatsApp talde famoso hoietako elkarrizketak, eta nola ingo da eskolatik informazioa bidaltzeko familietara. Eta, bueno, pixkanaka, oi gozoik adosten jundi, eta aldibereko itzulpena da... Guri oso baliagarria intzegun gauza bat, hemen gaur egiten nahi geena, beste medio batzukin, kagukolako ez derrez geneukan, entzun genuen existitze omentzan, maletin bat, kaskopila batekin, aldibereko itzulpena, guretzat ezin genuen hortara iritsi, eta Gazteizan errekaleo rauzoan, enteratu ginen gazte batzuk egiten zituztela bilerak euskera hutsean, mugikor batekin, eta listo, telegram. Eta orduan, Amelia Barkin juntzan, hango bilera batea ikusi zuen, galdetu zien, eta ikusi genuen guretzako baliagarri zala, eta hoi ekarri genuen, martxan jartzen hasi ginen eskolan, eta orduan, oain gure eskolan ematen dien bilera guztitan, formaziotan denetan, aldibereko itzulpena egiten da, bakoitzak bere mobila dauka, telegramen bidez streamen direkto martxan jarri, irakaslek itzulpenak egiten dituzte, eta hori izan da neurri bat, errestu diguna, denok espazio berean, esate bateako ikasturte hasierako gela bilera batean, egotea, euskera hutsean ematea informazioa eta guraso guztiak espazio berdinean egotea eta euskaraz ez dakitenak aldibereko itzulpena entzutea kaskoetatik. Beste bi irakasle bilera aurkezten, beste irakasle bat itzulpena egiten eta beste irakasle bat bilerara joan dien gurasoen seme-alabak zaintzen. Hoi adibidez, horrek denak errezten dulako, bilatu behar dalako, ez diala goza txiki bat bakarrik, ala benga telegram eta denak etorriko diez, erreztu behar da, pixkat desgastatzen jundan egoera bat, erreztu behar da. Eta, bueno, holako neurri batzuk, etortzen baldin bada norbait pantailan erabileran inguruko saio bat ematea, euskeraz izango da, baina gazteleraz entzunal izango da. Eta, orduan da, sistema errez bat, guk kudeatu dezakeguna eta kosturik ez duna. Guraso elkarteko bileretan ere berdin. Hor joera bat egonda, euskeraz etzekitenak, azkenen ez egoteko foroietan, edo ez aukeratuak izateko, edo aukeratze baldin bazian ez egoteko, eta guain, xuxurlarian eginez edo honekin, posible da. Guraso elkarteko WhatsApp taldeak edo dena dalakoak, telegram bidez itxendi, eta hori teknologia berriak eskaintzen dituen aukerakin, euskeraz bidaltzen da, baina ematen dago aukera bat ezarpenetan, zuk mezu hori gero nahi dezun hizkuntzan irakurtzeko. Orduan, eskolak ere ja informazioa hola bidaltzen du, guk mezuak euskeraz bakarrik bidaltzen ditugu, eta gero familia bakoitzak erabakitzen du, baina oso modu errexen, kopiar, pegar eta olako ezerrein gabe hor bertan, hola klik batekin, mezua irakurri nahi duen edo arabieraz, urdueraz, errumanieraz, inglesez edo dana da olakoa. Eta orduan, priskat jungea, teknika txiki horiek implementatzen, beti zaintzen giro abegikorra izatea. Ez sortzea zerbait, aserre bat, konfliktu bat, itxoen piskat, pentsatu, hau igual, hau konpondu behar deu, hau ajustatu behar deu, olako xe gauzak izan dira. Hoi beti lagunduta elkarrizketak sortzeko forokin. India itzaldi batzuk eta behin eta berriz errepikatzen da ikasturte hasiera guztitan eta erdian behar baldin bada, esplikatzeko zein dan markoa, zein dan gure egoera, nondik gatozen eta argumentatzen beti zergatik modu ontara egiten deun gure eskolan. Piskat hortik. Bai, zoragarri azkenean, ez, erabaki guneak eta boterea dagoen toki horiek existen, ez? Leno Eduardo kaipatzen zuen, gauza bat datorkitoren burura, kulturatik edo esparru batzuetatik edo urbiltzearen ari da. Tasio, kontatuko diguzu, 10 minututan zuen esperientzia. Bale, listo, bai. Nik ez dut esperientzia bakarra zitzen goz, azkenean guk, hainbat herritan gabiltza lanean, Araban ezorkatu Gipuzkoan eta Bizkaian, eta, esperientzia konkretu bat baino nik uste pixka bat interesgarriagoa dela konpartitzea, gure lana orokorrean, ez, nondik nora doan modu nahiko laburran, eta gero hortik ateratzen ditugun irakaspenak edo zein dian, ez, indako lan horrek edo zer erakutsi digun, ez. Orduan guk eluiarretik azkenean tokian tokira gokitutako, pixka tarnaz luzeko prozesuak diseinatzen, laguntzen, dinamizatzen, ditugu, eta pixkat bitartekari lana egin ez, prozesu horietan lanean gabiltza ez. Guk uste dugu, gure lanaren oinarriak dira azkenean komunitatea eta parte hartzea diala herri baten eraldaketarako aldagai nagusienak ez. Baita hezkuntzaren eremuan ere, eta uste dugu hemen eragitea beharrezkoa badala ez. Hezkuntzaren gaiari trintxeretatik baino, modu partekatuan eta herri ikuspegiarekin erantzutea interesgarriagoa eta gaur egun beharrezkoa badalako ez. Eta horrez gain, pixka orokorrean erronka sozialei edez, modu kolektiboan erantzutea uste dugu, horretarako baldintzak sortzea beharrezkoa dela ez. Bueno, guk azkenean dinamizatzen, sortzen laguntzen, akompainatzen ditugun prozesu horietan ez, hezkuntza eremuko denetariko kolektiboak implikatzen ditugu ez, eta pixka bat bilatzen duguna da, horietariko bakoitza sujeto aktibo bilakatu daila. Zertarako, azkenean tokian tokiko hezkuntza eragileen arteko horrelako ardura hartze kolektibo bat egiteko, lehen aipatzen gako horietariko bat zan, ardura hartze kolektiboa, eta batez ere ez, pixkat, gaur egun mai gainean dauzkaun korapilo horiei erantzunak modu partekatuan eman alizateko. Pixkat zuek lanean zabiltzaten logika hortan, saiatu hori nola baitean zabaltzen. Kolektibo ez ari ganean, ari azkenean hezkuntza komunitateko eragilean hitzez, gaur hemen partekatu da logika hortan, ez da ikastetxea gainditzen duen logika hori gure inez, hau da, zuzendaritzak, guraso elkarteak bai, baina baita ere tokiko administrazioak hezkuntza saila, baita ere hezkuntza ez formalen eremuan lanean dabiltzan eragile sozialak, ikasleak, pixka bat ulertu, azkenean hezkuntza zerbait kolektiboa bezala eta ez azkenean ikastetxeari bakarrikan lotzen zaiona. Esaten honez detela prozesu zehatz bakar batez hitzein, azkenean toki bakoitzan egiten dugun esku hartze hori edo bat eta bakarra dalako. Eta pixka bat, toki bakoitzean dauden beharrak, toki bakoitzean dauden kondizioak, oso ezberdinak dira, eta orduan toki bakoitzean egin beharreko lanketa ere ezberdina da. Adibide gutxi batzuk ekarreko ditut, baina ez da bat edo beste egiten dugula, batzutan bat baino gehiago egiten ditugu. Bueno, azteko leheno aipatu deten klabe horietariko bat ez beti oso presente izaten saiatzen gara, eta da batez ere ez lana logika honetan egiteko baldintzak sortzen saiatzea, bai? Horretarako ariketak egiten ditugu, bai? Komunitateko eragile ezberdinen arteko elkarrizketak egiten ditugu, elkarrentzuteak, iritzi partekatzeak, ez? Zertarako saiatzeko pixka jartzen mai gainean, ez? Bueno, zein dian partekatzen ditugun iritzi horiek, partekatzen ez ditugunak, zein dian zerk jartzen gaitune alde batean edo bestean, ez? Eta horren arabera saiatu pixka bat hortik eraikitzen, ez? Gero, diagnostikoak ere egiten ditugu, hau lehenago ere gakoen artean aipatu, ez diagnostikoak, zertarako, pixkat informazio objektibo hortan oinarrituta saiatzeko, ez? Bueno, errealitateari denok, begi berdinetatik erreparatzen, ez? Eta hortik, bueno, gero, ez? Estrategiak ere ikitzen saiatu, ez? Zergatik, sarritan, ez? Hori usteetan oinarrituta egiten ditugulako igual gauza asko, baina, bueno, guk uste dugu horrelako, bueno, kanpamento base bat edo eraikitza denon artean, horrelako lanketa bat hasten dugunean oso garrantzitsua eta beharrezkoa dela gero bermeak izateko. Gero hezkuntza mailak ere bai, sortzen, dinamizatzen, laguntzen ditugu, bai, hezkuntza mailak ulertuta pixka bat, hezkuntza eremuko eragile guzti horien arteko koordinazio mail bezala, bai, baina, bueno, koordinazioa harago, saiatzen gana da talde hori, komunitate hori, nola baitean pixka bat ahalduntzeko ariketa bat ere egiten espazio horietatik, ez? Eta, bueno, beste kasu batzutan ere, pixka bat, igual problematika oso zehatzak daudelako, edo oso detektatuta daudelako, ez, horrelako interbentzio zehatzak edo egiten ditugu, ez. Bueno, zorionez, ez geroz eta herri gehiago ari dira animatzen, logika hontan lana egitera, hezkuntza ulertzera zerbait erronka kolektibo bat bezala, eta ez ikastetxeari, edo seme-alabak dituzen familiei eragiten diona bezala, ez. Eta, bueno, guk pozik gaude, pixkanaka, logika hori geroz eta gehiago ari galako zabaltzen, ez? Ez dut esan, baina prozesu guzti hauetan beste eragile batzuekin ere elkarlanean bagabiltza ez, bakoitzak guretik aportatzen degularik ez, USI kasu adibidez ez, hainbate prozesutan bide lagun dugu ez, eta bakoitzak pixka bat aportatzen du, berea ez, unibertsitateak, bueno, lehen aipatu da ez, ikerketa, transferentzia, eta bueno, guk metodologia, lana, bai, bueno, lana noski denok. Ze irakaspen utzi dizkigu, zera guztionek, esperientzia guztionek. Azkenean tokian tokiko prozesutan egin dugu lan horrek erakutsi dugu, pixka bat, gaur egun mahai gainean dauzkagun korapiloak, segregazioak kasu ez, izan dela pixka bat, ikuskera oso individualista batetik landu dugulako akaso gaia, ikuspegi komunitario bat galdu dugulako ez, eta horrek kohesio sozialean, elkarbizitzan ez, galera bat ekarri digula ez. Eta horri nola egiten zaio aurre, ez da erronka makala, eta leheno aipatu da, hemen proba error aipatu da, guk ere logika hori jartzen dugu mahai gainean, hau ez da bakarrikan ezakit, ekimen zehatz batekin erantzungo dugun zerbait, baizik eta pixka bat erantzun nahiko integralak eskatzen dituna. Guretzat badaude bi klabe nahiko nagusi, gaur nahiko nituzkenak zuekin partekatu, bata da, tokian tokiko komunitatea, guretzat herria, auzoa, depende tamaina, baina bada tokian tokiko komunitate horren ulertzea realitate hori dela hezkuntzaren eragin eremu nabarmenena, nagusienena. Azkenean hori, ikastetxearen logika hori gainditu eta pixka bat ulertu hau erronka kolektibo bat bezala. Eta gero bat ipatez, tokian tokiko komunitate hori ahalduntzea beharrezkoa dela, komunitate horretako protagonista guztiekin hezkuntza nolabaitan erdigunera ekartzeko ariketa bat egitea, ikuskera individualak alboratzen saiatzea, badakit hau ez dela erronka makala, baina bada zerbait garrantzitsua ez, eta pixka bat herri mailako erronka partekatuei modu kolektiboan erantzuten saiatu, galdu zaigun ez, individualetik jardun dugun hortan galdu dugun kohesio sozial hori pixka bat berreskuratzen saiatzeko ez. Ez da berria ez, zer berria aipatuko kohesio sozial horren galerak azkenean ze korapilo ekarri dizkigun ez, baina herrietan zer da topatzen duguna, segregazioa topatzen dugu, arrazoi sozioekonomiko eta kulturalei lotutako ekitate gabeziak, ikasleen banaketa desorekatuak, mahai gainean jarri diren elementu ezberdinak aipatzen ditugu ez, egoera zaurgarrian dauden ikasleen ekitate ezak, aukera parekidetasun gabeziak, eta bueno, elementu horiek baita ikusten dugu trasladatzen diala sarritan hezkuntza formaletikan baita ere hezkuntza ezformalaren eremura, ez? Eta gero, hizkuntzaren gaiari lotuta ere, zuek adibidez, ez? Zaldibitik hainbeste landu dezuena, edo mahai gainean jarri dezuena, ez? Hori ez, transmisioan, euskararen transmisioan galera, ikusi dugu komunitateko kideen arteko komunikazioan ere, ez? Zailtasunak eta badaudela, ez? Eta, pixka bat hori dena, problematika guzti horiek agertzen dira, egiten ditugu lanketa hauetan guztietan. Korapilo horiek denak noski ez dira independienteak, ez dira esklusiboak, denak daude elkar lotuta, edo modu batera edo bestera agertzen dira. Eta, horri aurre egiteko gure ustez bada beharrezkoa kulturaldaketa orokor bat. Hainbatetan atera den gaia da, baina nik uste tontan azpimarra egitea beharrezkoa dela. Estrategia kolektibo orokorrak behar ditugu, pixka bat komunitatea ahalduntzeko, herri mailako erronka partekatuak adosteko, kolektiboki horri erantzuteko eta tokian tokitik erantzuteko. Lehen aipatu da, badirudi segregazioa hitz egiten dugunean egoera zaurgarrian, termino honen inguruan zalantzak guri ere sortu zaizkigu hainbat prozesutan. Badirudi egoera zaurgarrian dauden horien problema badala, eta justu logika aldaketa bat beharrezkoa dela uste dugu guk. Ion bezala, kultura aldaketa bat, azkenean pixka bat pasatzeko denok gure partetikan jarri behar dugun zerbaiten gixara ulertzera. Erantzuna azkenean gure esperientziak erakutsi digunan arabera komunitatetik etorri behar da. Badakigu zaila dela, baina posible ere bai. Hainbat kasutan esperientziak erakutsi digu posible dela tokian tokiko komunitatetik erabakia hartu, proba pilotuak martxan jarri, ikusi gauzak modu batera edo bestera egiten baldin badira ze emaitza ematen duten, eta pixkanaka azkenean kolektiboaren ahalduntze hori ematen danean, horrek fruituak ematen ditu. Orduan, kulturaldak eta hori ideologika horren arabera lan egiteari eta tokian tokiko realitatik eragiteari azpimarrain nahiko nioke. Hori momentuz. Eskermila honitz. Bueno, Bueno, kasik titular bat izan beharko da azkenekoa, baina nahi dizuet egin, ze nahi dut utopiari begira gaudela bukatu. Eta, orduan, bueno, zer dago egiteke, zer egin beharko genuke hemendik aurrera, bakoitzak zuen espazio horretatik, hori, titular bat eta pixki gehiago. Dizuet erran, benga, olola, bai? Ola urrenkera honetan? Bale. Nik gure kasuan zer daukagun egiteko nik esango nuke jarraitzea hasiera bat izan da, eta orduan guri gelditzen zaiguna da segitzea probatzen eta sistematizatzea eta ajustatzea beti erne egotea ea gure bi helburuoik betetzen nahi gean, euskeraz bizializatea eta komunidadeko guztin parte hartze erreala, ez bakarrik entzule. Eta hor, guk beste erronka batzu dauzko baita ere gure esku ez daudenak, gure irakasleen egonkortasun falta adibidez, aurten oso inplikatuta dauden irakasle batzuk, igual datorren ikasturten, igual asko faltako zaizkigute etorriko dira berri batzuk, eta berriz hasieratik hori da, gure lana zailtzen digun egoeretako bat. Eta gero guk jarraituko deu, topaguneak sortzen, elkarrekin hitz egiteko, lehen esan deten bezala, oso importantea dalako, denontzat, pertsona bezala ere, denan testimoniok entzutea, Ibrahimen dauzkaun, eskolan dauzkaun oiek denak, eta edo aste honetan segregazioi buruz Bilbon izan den hortan, DBH-ko ikasle batzuk hitza hartu zuten eta hitzein zuten segregazioa eskola barrun, Rodrigo izeneko 16 urteko ikasle batzuk eta hori irutzet, hori izan zala oso aberatsa. Nik uste jendea gogotsu daola hitz egiteko eta aukera eman behar dela eta guk hori ematen saiatuko gea. Bueno, nik eskerrak eman nahi nizkitzen baitare hemen parte hartzeko aukera emateagatik eta birgogoratzeagatik baitare askotan ez, komunikabideek daukagun ardura hori eta gizartean iritzi bat sortzeko ez dakit, baina bintzat pentsarazteko daukagun gaitasuna edo. Eta lehen esan dudanaren hildotik nik nahiko nukena, bueno, sinisten dut bi norabidetako elkarlanean, eta lehen aipatu dudana eskolena, jo, ez nuen esan nahi eskola publikotako ateak itxita daudenik inondik inora, beti jo izan dudanean beti zabali bilatu ditut, baina justu gogoratu nahi adibide batekin, eta etzen gaur egungo Hezkuntza Sailekoa, aurreko Hezkuntza Sailekoa koronavirusaren ostean eskolak ireki ziren lehenengo aldi hartan, gogoan dut, eskola publiko batera joateko asmoa zegoela, eta badakit erabateko ziurgabetasuna zegoela garai batean, baina iritsi zitzaigun ohar bat esan ez, ezingo zela eskola publikoetara sartu, eta egin nuen zerrenda bat, pentsatu zidatela utziko inon sartzen, zerrenda bat itunpekoena, eta deitu nuen lehenengo itunpekoak esan zidan bai etorri bihar, eta emango izkizu elkarrizketa, argazkiak denetik. Hildo horretatik esan nahi nuen, bestela, eta hori, azpimarratuz aurreko sailarekin zela, eta erabateko ziurgabetasuna zegoela, eta inoketzekiela ez dara ez, zein neurri hartu behar ziren. Eta aldebitako elkarlanarekin aipatu nahi dutana baitare da, guk ere ateak erabat zabalik dauzkagula, deitu lasai, olako proiektu interesgarrin badaukazue, bai zuzenean izan daiteke ez dakit, Hezkuntza Sailetik, ikastetxetatik, doktoregaiak, bestelako elkartetatik, ikusten baduzu olako proiektu interesgarrin badaukagula, guk denera ez gara iristen, denataz ez gara enteratzen, orduan pila bat eskertuko nizueke baita ere, deitzea, idaztea, irati, eta beste gai batzuetan pasatzen da, adibidez jardunaldi batzuk antolatu, edo politikan, interesatzen zaizue elkarrizketa, interesatzen zaizue erreportaje hau, eta hezkuntzan adibidez ez dut hainbeste dei edo mezu jaso, horrelako eskaintzak egin ez. Orduan gustatuko litzaidake baita ere, hori eta ulertzen dute, denok oso lanpetuta gabiltzala, eta gauza egiteko pila dauzkaula, baina iruditzen zait elkarlan horretatik oso emaitza interesgarriak eta politak atera daitezkela. Eta hoxe, eskerrik asko parte hartzeko aukera mateagatik. Bai, nik labur. Guk esan deu pixka bat, gure ikuskera dela ez, azkenean segregazioari komunitatetik aurre egiteko kultura aldaketa bat beharrezkoa dela ez. Eta galdetzen diguzu, zer dago egiteke? Nik beste bi galdera jarriko ditut mai gainean. Galderetako bada, pres gaude gizarte bezala, ez? Kontziente izateko, ez? Zein dian gure privilegioak, zein dian gure botera harremanak, ez? Eta pixka bat jabetza hortatikan esateko, bueno, erantzunkidetasuna ez, ez? Jokatuko dugu gizartearekiko. Badaukagu prestutasuna hori egiteko, hori da galderetako bat. Eta bestea da baita ere ez, hezkuntza komunitateak gure erakutsi digute hortik asko sortu daitekela, ez? Horrelakoetan parte hartzeko prest gaude, ez? Ez dakit, herrietan esertzeko bestearekin, ez? Askotan daukagun horrekin, eta hortik ez, erronka komunak identifikatzeko egiteko lanketa bat, gure ikuskera, ez? Akaso pixka talde batera uzteko prest gaude? Bueno, badia pare bat galdera potolo, ez? Guk uste dugu baietz. Prest egon gaitezkela eta gizarte bezala, nahiko heldu bageala, ez? Horri aurre egiteko, baina horretarako baliabideak behar dira. Horretarako behar da borondate politikoa, behar da lanerako, elkarlanerako kultura, horretarako behar da ikuskera individualak alde batera uztea, baliabideak bermatzea, denbora hartzea, eta gero gaur saioan zehar aipatu dian pare bat ideia ere oso garrantzitsu iruditu zaizkitenak. Kontzientzia sortzea gizartean eta gero kontsentsua lantzea ere bai. Ze badia bi elementu hori ez, eta pixka bat neutraltasunaren ez, leheno atera da beste gai hori ez, zuria neutrala plantatu dute ez, neutraltasunaren ikuskera hori ez, gu gehan neutralak eta badauden batzuk problemak dituztenak ez, pixka logika hori gain ditu ez, eta ulertu erronka kolektiboa dela. Bueno, eskermi launitz iruei batetik animatzeagatik, mai berexionetara, bertzetik denborakin izan duzuen hola zintzotasunagatik, lortu dugu nik uste, bai, orgode, bai. Akituko naiz, hasi naizen modu beretsuan, beraiek aditua ala torri zait berriz Malaguzzi burura, ze aditziaren pedagogoa da ez, norbait baldin bada aditziarena, eta aditzia elkarrizketa da, lehenu asmentan aipatu dugun elkarrizketa horizontal, erlazional aldean itzeko ideien hibridatzailea izanen den elkarrizketa hori. Ara, bide, hau da nire... Iazta, bai, hau zen, ja bukatu azela, uste dut, itzale dut, barkatu. Eta, orduan, etorri zait burura, Donostiako mainguruan, Eusko Ikaskuntza eta Jaurlaritzaren artean, eta segregazioaz ari ginenean, Tamara Klaberiak, amugekoak, errantzuen alako momentu batean, eta sinergiari apelazio bat delako zezura ere bai, edo elkarren, ez dakit, ulertzeari gonbidapen bat edo ez. Errantzuen, bueno, bera emakume hijituen, Euskadiko Hijitu Emakumen Kolektiboko ordezkaria zen, momentu horretan, edo ari zen. Eta errantzuen, nork gu bezala ulertuko duzen garrantzia handia daukan, ez? Norberak bere kultura maitatzea, babestea eta barez, eta nork beraz gu bezala ulertuko du zuen behar hori, edo ondokoaren behar hori, edo bertzearen behar hori ez. Orduan, bueno, nik ere Tasiok bezala galdera horrekin akitu nahiko nuke ez, bueltako norabidean, bakotxak gure buruari galdetu diezaiokegu, egiten aldugu ariketa hori ez, bertzearen garrantzia itortzea, Kalilak Zaldibin erraten zuenaren hildotik ere bai ez. Bueno, ba hori aldebikoa edo aldean hitzekoa izan dadila ez, elkar ulertu nahi hori eta rekonozimendu hori ez, bertzelako tasunaren edo. Eta eskermi launitz bukatu dugu.